Kid Can and Bigarren Kafea. Bueno, bagoaz aurrera eta giro honetan. Gogoratuko dugu astelehen arratsaldea dela. Horrek esan nahi du. Dator, astelehen arratsaldea. Dator, berotzeko momentua. Dator, astelehen arratsaldea. Dator, berotzeko momentua. Dator, astelehen arratsaldea. Bueno, argi geratu zaigu, ez? Astelehen arratsaldea berotzeko momentua. Horrek esan nahi du, sexualitatearen tartea zabaltzeko momentua dela. Eta gaur... Ez que ez dakit, hillo, jetxi, da, guapo da, nasten zure hau txazurekin, arrate? Ja, bai, hitz egiten kantatzen, bai, menago, bigandotara. Arrate berriru. Berriru. Bueno, gaur BDSM sexu joko sorta ezagutuko dugu, BDSM izkien atzean, bondaxa, disiplina, dominazioa, sumisioa, sadismoa eta masokismoa ezkutatzen dira. Orain entzungo dugun bondax abestia, bondaxa edo immobilizatuta egotearen plazerra da BDSM praktika erotikoetako bat, baina esan dugu, beste asko daude horren atzean, eta horiek hobeto ezagutzen ditu Norma Ajeito Zurain, sexologo eta berdintasun teknikariak. Norma, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri bigarren kafea. Arratsaldeon. Eskerrik asko. Bueno, BDSM akronimoa edo izkien atzean esan dugu hainbat praktika daudela. Guazen ideia orokor bat egiteko kontzeptuak argitzera. Ezer baino lehen esango zenuke BDSM akronimoak barnebiltzen dituen praktika guztiek mina eta kontrola dituztela komunean? Guztiek baino esan genezake praktika batzuetan edo desira batzuetan edo joko eta dinamika batzuetan hauetariko ezaugarri batzuk aurki ditzakegula. Adibidez, kontrola batzuetan bai agertzen dela, beste batzuetan mina, baina beste hainbatetan ez dauka bi hitz hauekin zerikusirik, ez? Askotan BDSM-aren irudi ilun bat moduan egiten dugu, ez? Estereotipoz josia eta azkenean atzean dagoen aniztasunak galdu egiten dugu. Bale, ea poliki pixka bat argitzen dugun, alderdi ilun hori, esaten da azpikultura bat dela. Zergatik? Azpikultura hitz egiten dugu azken batean ez delako bakarrikan edo kasu askotan edo hainbatetan ez delako bakarrik bikote batetan edo bestelako harreman erotiko batean ematen diren egoerak edo dinamikak, baizik eta beste batzutan nolabait gizarte talde bezala ere bizi delako, ez? Batzuetan eztabaidatara joanez edo jaietara joanez, bertan ere sortzen delako guztiok berdinaren parte garelako sentsazio hori. Komunitate antzeko bat. Hori da. Horregatik badu ere azpikultura dimentsio hori. Hala ere, komunitatea bada ere oso ezkutuan gordetzen den komunitate bat litzateke, ez? Oso ezkutuan gordetzen dena eta oraindik ere oso ezkutuan gordetzeko beharra ere baduena, ez? Justo gaur ere kontsultatzen nuen badazpada ere datua ondo emateko eta estatu batuetan badago ezakite esan genezaken elkarte bat edo deitzen dena National Coalition for Sexual Freedom eta hauek aholkularitza juridikoa dohainik eskaintzen dute. Orduan, azkenengo datuetara begira 200 pertsonari aholkularitza hau eskaini diote eta hauetatik 20-18 bat kasutan egoera edo aholkularitzara jotzen dutenek zeukaten arazoa zen dibortzio edo baztertze prozesu batetan beraien desira hauek deskubritu indiala eta orduan erabili nahi direla ume zaintzaren eskubideak kentzeko. Hau da, badaudela
nola baiteko arrazoi potenteak ere oraindik ere armairuan egoteko. Ze azkenean bizitzako arlo desberdinetan arazoak izan ditzakete. Alegia, sexu praktika hauek praktikatzen dituztela erakutsiko balitz, seme-alaben kustodia edo zainketa kaltetuko nuke edo ez eskuratzeko arrazoia litzateke hori. Estatu Batuetan. Estatu Batuetan ikusten da, urtero 200 bat kasu baldin badituzte, 10%, kontsulten 100% honi buruzkoa dela, gutxi gora bera. Beti dagoelako mehatxu edo beldur hori edo... Eta hortik datoz adibidez hori da beldurrak, ez? Norbaitek demagun kasu honetan BDSM-a probatu nahi badu, ez? Edo deskubritu nahi badu, nora jo. Eta pixka bat horrere galdera ikur bat da, ze elkarteak eta oso gutxi daude, dena da galdera ikur bat eta oso modu pribatuan egiten den zerbait, orduan kasu honetan zer esango zenioke interesa duen pertsona horri? Kasu honetan, interesa duen pertsona horri esango nioke hasteko aprobetxatzeko daukagun urte txarra hau, egia esan pila bat tailer, pila bat eztabaida ere interneten bitartez burutzen nahi dira. Eta gainera, interneta daukagun nenean, ez dago mugarik. Joan gaitezke adibidez, Estatu Batuetatik planteatzen ari den tailer batetara, edo zein praktika hobeto ezagutzeko, edo beste edo zein gaietaz, pixkat sakonkiago gogoeta egiteko. Kasu honetan, non kondentsatzen dira askotan, edo non kondentsatzen den informazioa, badago sare sozial bat, bere burua definitzen duna, gaztelaniaz litzateke, como la red social de los pervertidos. Pervertido hitza euskaraz ezakit, ote daukagun beste... Oentxe bertan. Janik elizun baino, igual. La red social, gaztelaniaz, la red social de los pervertidos. Y las pervertidas. Bai. Izango litzateke FetLife deitzen dana. Kasu honetan, FetLifek baimentzen digu ez bakarrikan gure nickname moduko aukeratzea, jarri dezakegu baitaren nahi baldin badugu gure adina, gure generoa, zein orientazio daukagun, zein rol daukagun, definitua daukagun ala ez, eta honen bitartez bila ditzakegu ere gure inguruan burutzen diren eztabaidak, kedadak, tertuliak eta baita ere festak. Pixka bat, esaten genuen komunitate horretan sartzeko lehen pausoa beraz, sare sozial horretan sartzea litzateke. Orduan, ari gara BDSM-az, eta esan dugu BDSM-aren atzean edo hainbat praktika daudela, ezagut ditzagun, esaten da, gorputzeko zati asko erabiltzen direla, normalean erotikoki edo normalizatuta dauden harremanetan behintzat ibiltzen edo ez ditugunak. Egia esan, ez da hainbeste desgenitalizazio bat edo desgenitalizazio oso bat ematen denik, baina gorputzak bere osotasunean beste garrantzi bat eta beste pixu bat hartzen duela. Azkenean ez da bakarrikan genitalekin normalean izaten dugun interakzio hori edo erotika hori, baizik eta hortik haratago joaten dela eta baita ere zentratzen dela prozesu moduko erotika batean. Eta prozesu hori esango zenuke da, ulertzeko kontratu moduko bat, ez? Parte hartuko dutenen artean, hainbat gauza adosten dira eta kontsentsua dago, ez? Adostua dago, ez da? Improvisatzera, gero jolasak izango duela improvisatzeko aukera, baina aldez aurretik nolabait arau batzuk ezartzen dira. Hori da, kontsentsuarena nahiko esplizitua da eta gehien bat beste pertsona asko ez dezunean ezagutzen, edo lehengo topaketak diranean, baita ere lehengo hilabeteak direnean beste pertsonarekin topaketak izaten beti gomendatzen da aurre negoziazio bat izatea, bereziki berria zarenean, zure gorputza ez dezunean ezagutzen, horretaz gainere komunikazio horren bitartez erabakitzen da zein izango den segurtasun hitza eta beste hainbat neurri erabiliko ditugunak eta eskura izango ditugunak behin jolasten hasten garenerako. Hau praktikan nola litzateke? Nola adosten dira
hori esan dugu, ez? Segurtasun hitza da kaso ezagunena. Hor komunikazio, ahozko komunikazio bat egoten da eta pauta batzuk daude, pausu batzuk jarraitzeko. Hau ere bikotearen araberako izan daiteke, ze batzutan kontratuaren ideia o ezain beste ideia baizik eta materializatu egiten da. Edo ituratik, ez? Hori da, eta baita ere idatzi egiten ditula eta nolabait beraien bikoteari ere garrantzia eta egitura ematen diena badirela beraien kabuz egindako kontratu hauek. Non bertan ezartzen duten zeintzuk diren beraien segurtasunerako mekanismoak eta baita ere zeintzuk diren beraientzat mugak, ez? Pasa ezin daitezkeen mugak. Ze pertsona guztiok ulertzen dugu gure erotikan egunerokotasunean gure mugak ditugula, kasu honetan ere baditugula, eta zenbat eta gehiago pentsatu, hobe zenbat eta argiago izango dugu orduan zeintzuk diren muga horiek, eta zeintzuk diren pasa ezin ditzakegun mugak edo burutu ezin ditzakegun praktikak. Adibidez, adibideak jartzen baldin baditugu, eszena modukoak ere sortzen dira, ez? Saio bakoitza eszena moduko bat izan daiteke. Adibide bat jar dezakegu. Markau? Adibide bat jar dezakegu hori azaltzeko. Bale, argien alitzateke seguruenik gerta daitekena bi pertsona oraindik elkar ezagutzen ari direnean eta adibidez lokal batean edo festa konkretu batean gelditzen direnean, ez elkarrekin. Bertan daudela hitz egiten dute eta behin akordio batetara iritsi direla, ez, gaur gauza hauek probatuko ditugu, segurtasun hitza daukagu, jada pasako lirateke jolasteko espaziora. Eta bertan jada eszena hasteak ere esan nahi du nolabait bi pertsona horiek beraien roletan edo beraien paper horietan sartzen dirala. Eta nahiko ikusgarria da ere bertan daukazunean nola pertsonaren jokaera, pertsonaren hizkera ere alda daiteken jada eszenara moldatu egiten delako. Jarraian ikusiko ditugu nola, rolak ere bai, eta baita nola sartzen diren ze botere harreman dauden eta zein postu arditzakezun edo ez. Ezer baino lehen, hori pornografiaz gain, bestelako filmetan ere ikusi izan ditugu horrelako jokoak, eta aipatu nahi genuen The Secretary izeneko filma, hemen trailerra entzun eta ikusteko aukera dugu, eta bitartean nahi baldin baduzu Norma azaldu iguzu zertaz doan edo zer ikusi ahal izango genuken film honetan. Bale, The Secretary-ren filman nik uste egia esan gero trilogia famatu hori idatzi zuenak nolabait inspirazioren bat hartu zuela hemen, egia da berriz ere agertzen zaigula emakume sumisoaren papera, baina kasu konkretu honetan, naiz eta gauza askoz gogoeta egin dezakegun, emakume sumiso horrek ere nolabait boterea hartzen du bere harreman horretan eta bere posizio hortatik zenbat eta bere rola gehiago esploratzen duen. Eta nolabait ikus daiteke ere nola protagonistarentzat bada ere, ezakin nola esan ez, baina bere burua frogatzeko harreman mota bat bezala. Ze BDSM-a zari garenean askotan ematen da, ingelesez bottom and top erabiltzen den hori, edo, euskaratuta menderatzaile edo dominanteak daudela batetik, eta hotzanak edo esanekoak bestetik, ez? Eta jolas horretatik abiatuta egiten direla praktikak. Hori da, badaude bi rol hauek, naiz eta, oraindik ere joera asko dagoen esateko dominatzen ari dena edo sumisioan dagoena, top eta bottom lirateke orokorrenak, ze azkenean top eta bottomez hitz egiten dugunean, bertan ere sartzen ditugu adibidez joku sadomasokistak, non ez dagoen inongo dominazio eta sumisio jokorik baizik eta beste motatako jokoak jartzen diren bertan. Honetaz gainera esatea gero eta gehiago hitz egiten dela, baina oraindik ere pixkat
ikustezinak diala switch diren pertsonak, hau da, bi rolak izateko gaitasuna duten pertsonak. Eta hori zer da pertsonaren izaeraren araberako da? Edo, orain ikusiko dugu, ez? Akaso generoak ere baduelako zerikusia. Entzungo dugu, Nexaren Pony Girl abestia, eta gero honek emango digu, gai hori edo ez da mai gainean jartzeko izpidea, ez da? Complaciente, perra sola sin dueño y sin nadie a estar. Me pregunto si usted sabrá cómo tratarme. Me pregunto si será capaz, atada de pies y manos. Aprenderé a respetarle y luciré mi collar. Firmo mi contrato de entrega. Esclava, doncella y enfermera. A sus pies me arrodillo si me da su permiso. Agacho la cabeza y pido turno para hablar. Yo quisiera colgarle sus medallas como una buena soldado por la patria. Llorará, identificada como 724. Y levantando las palmas de Bueno, Pony Girl izeneko abestia, zer aztertu behar dugu letra honetan, eta kanta honetan. Barkatu, Norma, mikrofono itxita genuen, eta zer aztertu behar dugu, galdetzen zizun arratik, barkatu. Bai, hasieratik gure arreta deitzen duena da, nola, bere historia kontatzen ari den, baina egia da bere historia kontatuz nolabait behin eta berriz ikusten dugun estereotipoa berriro ere errepikatzen den, ez? Beti ikusten dugu eta aurki ditzakegun pila bat filmetan, beti emakumea da sumisioan dagoena eta gainera nahiko era konkretuan. Osorik entzuten baldin badugu abesti hau, iristen da puntu batzuetara non ez dagoen argi, kontsentsua badagoen ala ez, benetan islatzen ari dena den egoeraren nolabait teatralizazioa eta bere fantasiaren parte bat dena, edo kontsentsurik gabeko egoera bat batzuetan asko edo batzuetan eman izan dena azken batean BDSM erotikan dauden pertsonek ere gizarte baten parte dialako eta ezin dezakegulako alde batera utzi gizartean dauden aurreiritziak eta botere harremanak guztiz aislatu bezala. Beraz hori ere horrere ematen dela, ez? Argi gelditzen dela heteropatriarkatuaren arrastoa eta bar. Hala ere, hemen hau guztiari gara, BDSM-az ari gara, ez da beti arlo pribatuan ematen. Daude harreman motak BDSM-aren barruan, ez? Hori norberak erabakitzen duena, baina harreman motak daude. Bai, eta baina batzuetan jendeari honetaz hitz egiterakoan nahiko beldur pizten zaizkio esaten genuenagatik, ez? Ezin dugu guztiz ihes egin gure testuingurua sortzen duen gizartetik eta orduan logikoa da ere beldur batzuk piztea. Baina gertutik ezagutzen dezunean zeinbait bikote ikusten dezu dela, beraien erotika eraikitzeko bestera bat dutela. Nola eraiki daiteke hau etxetik edo jaietatik haratago, azkenean arau batzuk sortuz, kasu honetan arau edo joku batzuk sortuz, agian arauak ez dira zuri interesatzen zaizuna, baizik eta beste dimentsio batzuk. Denbora oro, aktibo egotea baino denbora oro eskatu daitezkenak.
beti ere muga batzuen barru. Ari gara, orain arte pixka bat hitz egin dugu etxe barruan gerta daitezken praktikez, edota zirkulu itxi baten barruan, esan dugun akaso komunitate horretan igual, ez? Baina horrez gain, esan duzu, ez? Bikote batek edo ardezake bere egunerokotasunean arditzake hainbat ohitura araututa, eta hori ere izango litzateke BDSM-a praktikatzea, ezta? Hori da, eta batzutan ezin dira oso era argian ikusi kanpotik. Ze oso kodetuta daude bikotearen artean bikotea, edo praktika hori praktikan jartzen duten nen artean. Hori da, kodetuta dago eta beraien beharrei egokituta dago. Orduan kanpotik irudi dezake bikote normal baten egoera bat dela eta bakarrik beraiek horrela harremantzen diala, neska edo mutil hori horrelako adeitsua dela beti, baina benetan atzean dagoena da, beraiek badituzela beraien kodeak erabatetara edo bestetara jokatzeko. Adibidea jar ditzakegu? Adibide edo egunerokotasunean ikus dezakegun nahiko ohikoa edo agian ez duena gure arreta dituko, baina zerbait atzean zerbait dagoela erakusten duena izan daiteke besteari baimena eskatzen diozunean edateko edo jateko, naiz eta beti emango dizun baimena, nolabait erritualki baimen hori eskatzea. Hori da jokoa. Hori da, nik esaten baldin badet 10 pertsona dauden mahai batean jan dezaket, oso obvioa da, baina egiten baldin badet keinuren bat eta beste pertsona baiezkoa ematen baldin badit buruarekin, gure arteko jokoa da, eta nolabait gure harremana berriro ere mimatzeko edo zaintzeko estrategia moduko bat da, ez? Hain intentsoa edo hain pribatua eta hain intimoa ezin izan daitekenean, bestera batetara ere harremana zaintzea. Eta horre ere bai izan daitezke rolak eta bar, ezta? Baina zuk esaten zenun importantea dela ere zure mugak jartzea. Akaso hau pribatuan egiten dute edo guztiz alderantzizkoa gustatzen zaie publikoa edo jende aurrean dagoenean erabiltzea, ez? Hor arauak ere bai zehaztuta daude bikote edo praktikan jartzen duten nen artean. Eta gainea ere batzutan pentsatu behar dela zeintzuk diren mugak testuinguru guztietan. Kasu honetan nire adibide konkretua jarriko dut, nik bazkaltzeko eta beste gauza batzuk egiteko errutina batzuk ditut, eta nola normalean nire familian igandik gertu ezen bizi, nik momentu horretan ez nun pentsatu ere ez, zein muga jarriko nituzken ala ez, eta batean nire familia bizitan etorri behar baldin bazen, nik jaola argi neukan, araboriek jalordutik eta jalordutik kanpo nahi nituela. Naiz eta ala ere, gauza batzuk egiten nituen, baina jada ez nuelako presio hori ere, ze batean egon, aiama konturatu ingo dira, ez dira konturatuko. Zuk kasu horretan nahiago zenuen zuretzat bakarriko orde, ez besteekin konpartitu. Norma Ajeito Zurain, ez dugu denbora gehiagorik BDSM-a gehiago ezagutzen jarraitzeko, baina uste dut nahiko argi geratu zaigula, ez? Galdera egiten dut. Bai, nik uste goitibera argi geratu zaigula, orain norberak hau bere bizitzan aplikatzea, beste prozesu bat izango da, ez? Baina horri asko ikasi dugu. Aplikatzen duenari hori da, ate gehiago ireki eta... Eta aplikatu nahi duenak. Hori da, aplikatu nahi duenak. Hori da, Norma, eskerrik asko eta beste bat arte. Esker mila, agur. Eskerrik asko, agur. Agur.